Bale, ba, egun on, eta eskerrik asko etortzeagatik. Dakizuen bezala, Euskal Jaia indartsu bueltatu da formatu berriarekin. Larunbatean herritarrek eta herriko eragileek gogotsu hartu zuten festan, eta giro paregabean izan zen. Zenbait momentuetan, San Pedrotako irudiak ikusi ziren Lasarte Orian. Gakoak, aletzen hasita bi aipatu dituzte. Batetik, egitarau erakargarria izan dela, eta bestetik, herriko eragileen parte hartzea izugarria izan dela. Eragileek egindako ahalegina ikaragarria izan da. Aurkezpen prentsaurrekoan aurreratu genuen Euskal Jaia indartzeko eta erreferentziazko hitzordua bihurtzeko asmoa eta horretarako baliabideak jarri ditugu. Egitaraua izan da horren isla. Guztira, 250 bat, herritar inplikatu ditugu, horietako asko egitarauan, baina beste asko lanean izan ditugu. Honek nolabait herri izaera eta nortasuna eman dio ospakizunari eta etorkizuneko euskal jaiak antolatzeko bidea zein den erakutsi digu. Como sabéis, la Euskal Jaia ha vuelto con fuerza y con un nuevo formato. El sábado, los y las vecinas, junto con los agentes locales, participaron con entusiasmo en la fiesta que se celebró en un ambiente inmejorable. Por momentos, la Lasarte Oria recordó a las fiestas de San Pedro. Al analizar las claves del éxito, se han destacado dos aspectos. Por un lado, que el programa ha sido muy atractivo y por otro, que la participación de los agentes locales ha sido extraordinaria. El esfuerzo que han realizado ha sido enorme. Ya adelantamos en la rueda de prensa de presentación nuestra intención de reforzar la Euskal Jaia y convertirla en una cita de referencia. Y para ello hemos puesto los recursos necesarios. El programa ha sido un reflejo de ese objetivo. En total hemos implicado a 250 personas del municipio, muchas de ellas en las actividades del programa, pero otras tantas trabajando en la organización. Esto ha aportado al evento un fuerte carácter popular y una identidad propia, y nos ha mostrado el camino a seguir para la organización de futuras Euskal Jaiak. Eta, aurrera begira, Euskal Jaia sustraitzea, nahi badugu, jarraipena izatea eta referentziazko data bat izatea ezinbestekoa izango da. Guk iragarri gabe herritarren agendan gordeta egongo dena. Beraz, Euskal Jaia jarraipena izango du, datozen urtetan, eta data, zehaztu bezain pronto jakinaraziko dizuegu. Aurtengo Euskal Jaian, 16 jarduera izan dira, Lasarte Oriako txistulari taldearen, dianarekin hasi eta gozategi taldearen kontzertuarekin amaitu. Guztira, 12 ordu, pasatxo. Eta halakotan, ohikoa izaten dan bezala, tartean jarduera batzuk bestea baino arrakastatsuagoak izan dira. Dinagu kolektiboaren eskutik antolatutako Euskal Herriko emakume sortzaile eta ekoizleen azoka izan da ekitaldi arrakastatsuenetariko bat, adibidez. Okendo plazak itxura paregabea hartu zuen larunbat goizean, herritik eta Euskal Herriko txoko ezberdinetatik etorritako ekoizle eta artisauekin, eta postuak ikustera eta produktuak erostera gerturatu ziren, herritarrekin. Ondoren, eguerdialdea herri bazkarirako atera ziren 100 txartelak ere egun gutxitan, saldu ziren, eta, bazkaltiarrek jai giroa mantendu zuten Askatasunaren plazan. Eta aurtengoa termometro gisa erabili, digu, baina azken astean izan dugun eskaera kopuruak eta aurtengo giroak ondorio argia utzi digu. Hurrengo urtean txartel kopurua gehitu beharko dugu, zalantzarik gabe. Arratsaldeko kale jiran eta plaza dantza saioan ere herritar askok parte hartu zuten, Lozeteko erraldoi eta buru handiekin eta tirrikitarrakako trikitilarien atzetik haur eta heldu ugari bildu ziren, eta Erketzek eta plaza dantza taldeak Okendo plaza dantzariz, bete zuten arratsaldea. Eta bukatzeko gozategi taldeak amaiera bikaina eman zion ospakizunari, plazak San Pedrotako kontzertuen itxura hartu zuen atzeraino, beteta. Eta ez dezagun ahaztu Euskal Jaia, jai oso potentea eta oso ondo atera zen, ez? Hortaz gain, euskal kultura, euskal nortasuna eta euskera sustatzeko ere helburuak badituela, ez? Herriko. Eragileei aitortza egin zitzaien bezala, euskal eragileei bakoitzaren ardura ere bada, ez? Euskera eta euskal nortasuna eta kultura zaintzea, euskal jaia pixka bat hortara etorri da ere bai, ez? Hondar ale bat jartzea prozesu horretan, eta aipatzeko, pues, jantzia, ez? Jende asko igual jantzita ez genuela ikusi, euskal jantziak ikusi zian baina agian ez hainbeste, hori landu beharko da, sustatu beharko da, pues, ohitura horiek ere poliki-poliki euskal jaian finkatzeko, eta oso kontziente gara ere bai, hainbat igual eragileengana, herriko eragileengana ez geala agian iritsi aurtengo edizioan. Baina, bueno, hurrengo urteko ediziotarako landuko deu, iritsiko gea eta egingo dugu ahalik eta parte hartze gehien izan dadin, festa erraldoi honek, ez. Galderaren bat? Ez? Ba, listo. Ba, listo. Listo. Eskerrik asko. Ba, mila esker.